qué vergüenza. Bueno. And then, we do the order. Okay. So you say hello, you introduce John, John, then you speak I again, introduce you. and then you, yeah. I know. But these seats are made for Spanish girls. I'm almost stuck. Ay. ¿Ya? Ya. Egun on, guztioi. Good morning, everyone. Welcome. Buenos días, queridas amigas, amigos, alcaldes, autoridades. Sé que debo de empezar por las autoridades y seguir por los amigos, amigas y colegas, pero como estamos en un entorno de amabilidad y de amigabilidad, pues me gusta mucho decir queridos amigas y amigos. Tanto Ann-Berit como yo vamos a hacer de introductoras de esta larga presentación, que es el fruto de un largo trabajo del cual solamente podemos decir, tanto a las tres administraciones vascas como al Inserso, como a la Organización Mundial de la Salud, gracias. Gracias por estar aquí y gracias además hoy por... Eskerrik asko hemen egoteagatik, eta gainera gaur eduki duzuen pazientziagatik. Ikusi duzuen bezala Euskadi pekatua daia, baina barkamena eskatzen dugu, eta astera goaz. Eta aurkezpena ekitaldi honen harrera gileari, Jon Insaustiri ematen diot hitza, 3 hitz eta erdi eskainiko dizkigu. Eskerrik asko. Egunon, lehenik barkamena diputatu nagusiaren izenean, eta neure izenean egingo dut aurkezpen hau. Eta eskerrik asko, kongresu honetara hurbildu zareten guztioi, ministro jauna, Insersoko arduradun nagusia, Eusko Jaurlaritzako sailburua, gainontzeko agintari, eta ona etorri zareten nazioarteko eta bertako bisitariei ongi etorri adineko personekin lagunkoia izan nahi duen hiri honetara. Guk askotan esaten dugu, agintarioi, arduradun politikoi tokatzen zaigula, besteak beste bi begirada edukitzea. Bata, epe laburrekoa, epe motzekoa, eta egunerokotasunari aurre egin behar diogula, premiazko diren gaiei erantzun da, baina bestetik ere tokatzen zaigula begirada altxatzea, epe luzera begiratzea eta argi luzeak piztea. Decía que es doble la tarea que solemos tener los representantes públicos. Begirada, motzeko argiak piztu behar ditugu, baina baitere gai izan behar dugu, egunerokotasunearen tiranietik irteteko, denbora bat hartu, argi luzeak pizteko, eta honetarako aukera emango digu kongresu honek. Begirada altxatu, seguruenik buruan dauzkagun galderak egin, geure artean esperientziak trukatu. Eta horrela izan da, guk hiri honetan helburu bat markatu dugu. Europako hiririk onena, zoriontsuena izatea lortzea. Eta uste dugu hiritarren bizikalitaterako hori oso garrantzitsua dela. Eta adizkidetasunaz asko hitz egiten da, baina zorionaz. Guk hiri prosperoa nahi dugu, baina baita zoriontsua ere. Errepaso bat egin da,
iruitze terdi hauetan, Donostian, oraintxe gainditu dugu, 180.000 biztanleren muga, sekula iritsi gabe geunden hor. Baina, sartzea tasa 26,6koa da. Eta horrek erabat aldatzen du hiri bati begiratzeko moduak, zaintzatik, hirigintzatik eta barberaz kongresu honetan tokatzen zaiguna da. Ariketa bikoiz bat egitea zuekin partekatzea praktika honak, esperientzia honak, baina baita ere barrurantz begiratzea geure buruei galdetzea, nola nahi dugun elkarrekin bizi, gizarte luzeago batean, zer eraldatu nahi dugun, ongi bizitzen jarraitzeko, ze paper nahi dugu guk sartzen garenean, edo zer behar du belaunaldi batek bestearen jarraian, gizarte hobeago bat lortzeko. Beraz, eskerrik asko zuen presentziagatik gaur hemen. Eztabaida luze bat nahi dugu elkarrengandik ikasteko, ikusi dezagun nola planteatu arazo globalak alderdi lokaletik. Ongi etorri Donostiara. Muchas gracias. Eskerrik asko, alkate jauna, gainera belaunaldikortasunaren ordezkari oso ona zara. Eskerrik asko, eta eskerrik asko diputatuari, Eiderri, hor dago, baina denbora pixka bat murriztuko du, aurkezpen honen denbora. Hore bat dara niretzat orain, Anmerit aurkeztea, bera Anberit da, Noruegiatik dator, eta gainera anistasunaren ordezkaria da. Zuk daukazu orain hitza. Egunon guztioi, zoragarria da hemen egotea, gaur zuek guztiekin Donostiako hiri zoragarri honetan. Orea da niretzat, kongresu honen presidenta izateko orea daukat. Eskerrak eman nahi dizkiet antolatzaile guztiei lan izugarri hori, antolatze lan hori egin dutelako. Eta gainera parte hartzaile askorentzat oso eskuragarri dagoelako kongresua. Baita ere eskuzabaltasuna eta lan eskuzabalean parte hartu dute OMS, Inserso, Udala, nazioarteko batzorde oso garrantzitsu bat eduki dugu, eta ezagutza izugarri eman digute, eta enbaxadore desberdinak eduki ditugu, etorkizunera begiratzeko laguntza eman digutelako Noruegia, Costa Rica eta Brasileko gureko zuzendariei, eta lagundu diguten erakunde guztiei, txalo bat guztientzat. Aldaketa demografiko momentu oso garrantzitsu batean bizi gara. Hiriak zahartzen ari dira, eta planteatu beharreko erronka bezala ez dugu planteatu behar, baizik bezarkatu beharreko aukera bat bezala. Ikusi behar dugu nola planteatu gure zerbitzuak, gure hiriak, hiri lagunkoiak dauzkagunean denontzat dira hobeak, eta denok batera lana egiten dugunean lortu ditzakegun soluzioak ez genituzke sekula bakarka lortuko. Sorkuntzan zentratu beharrean gaude. Ahalegin benetan zatikatuetatik batuetara joan beharrean gaura. Eta hori ez da aukera bat. Komunitatei entzun behar diegu, geure buruei entzun behar diegu, eta baita adineko pertsonei ere. Ez gaude zerotik hasten. Geure sare globala daukagu, hiri eta komunitate lagunkoiena urte asko dira hasi ginela, 14 urte, badira hasi ginela lanean, eta neri oraindik energia asko ematen dit, asko inspiratzen, eta uste dut oraindik ibilbide luzea daukagu. Mugimendu globala izateak aukera ematen digu askoz bizkorrago ikasteko bakarka arituta baino, eta inspirazioa lortu behar dugu eta badauzkagu helburu partekatuak.
datozen egunetan ospatu egingo dugu lortu duguna eta etorkizun posible bat irudikatu behar dugu guztion artean bir sortutako komunitateak eta hiriak. Oso kalitate honeko abstraktak lortu ditugu eta saiatu gara aukeratzen esperientzia desberdinak, mundu osoko esperientziak. Datozen 3 egunetan aukera paregabea daukagu, etorkizun hobeago bati forma emateko eta arrakasta baldin badaukagu, bir definitu ahalko ditugu etorkizuneko hiriak. Eta erakutsiko dugu sartze prozesuan dauden gizarteak baita ere benetan pizgarriak izan daitezkela. Eskerrik asko etortzeangatik eta esperientzia eta elkar truke egun bikainak izan ditzagula. Eskerrik asko. Muchas gracias. Eskerrik asko Anberit eta Nerea Melgoza sailburuari eskatzen diot mesedez igo dadila. Eskerrik asko sailburua zurea da hitza. Batez ere egunon guztioi, baina euskaldunak horrela gara 2-3 tokitan aldi berean egoteko gai gara eta 3. iritsi naiz. To all mayors, ambassadors, directors, ministers. Egunon, alkateak, enbaxadoreak, ongi etorriak, izan zaitezte Euskadira. Hemen gauza asko dauzkagu eskaintzeko, natura zoragarria, gastronomia ezin hobea eta pertsona oso lagunkoiak. Badaukagu baitere hizkuntza bakar bat, euskera, milaka eta milaka urteren ondoren, bizirik jarraitzen duen hizkuntza eta Euskadi eta Euskal Herria toki bakar bilakatzen du. Euskerarekin batera eta elkarteekin batera horrela ulertzen da gure komunitatearen zentzua. Adin guztietako pertsonez osatua izan da eta izango da arrakasta berme bat herrialde eredu bezala. Komunitate hori inklusiboa da eta hemen Euskadin Donostian adineko pertsonak beraien balorean jartzen dira, beraien izateko moduarekin eta ongi izateko sentimentuarekin, hori bai dela ongi izatea. Hau gure lurraldean egitea. Esan aldizuet hasiera baten beste hautagaitza batzuk egon zirela, baina azkenean munduko osasun erakundeak Euskadiren alde erabaki zuen. Euskadiko 75 urtetik gorako biztanle kopurua azken 20 urteetan 17%tik 24% pasatu da. Eta aurreikuspenak izaten digute 20 urte barru biztanlearen 32% izango direla. Beste alde, bizitzaropena 85 urtetik gorakoa da. Ia 82 urte gizonentzat eta 87 emakumeentzat. Euskal Herritarren bizitzaropenean indizea munduko altuenetako bat da. Eta esan dezakegu gaur gorkoz gure adinekoak ondo bizi direla eta ondo sentitzen direla. Bizitza betean. El colectivo de personas mayores en Euskadi es... Euskadiko kolektiboak, adinekoenak oso zabalan da. Desberdinetako beharraken dauzkate. Ez da gauza bera, 75 urteko emakume bat edo 80 urteko bat. Eta Eusko Jaurlaritzak berriki jarri dugu martxan, 26-30 plan estrategikoa. Eta helburua da asko bizitzen diren pertsonak, izan daitezela alik eta independientenak. Estrategia sozio-sanitario batetik bizitza beterako estrategiara pasatu dugu eta honek funtzionatuko du, baldin eta bereiekin partekatutako estrategiak bereiekin diseinatu eta betion. Da, adibidez, planetako bat 83.000 etxetara baino gehiagotara iristen dena eta teleasistentzia aurre ikuslea iritsiko da esate baterako.
Biziabi, beste bat, belaunaldi arteko bizitzarako programa, 82 bizitza unitate daude. Hau, elkar bizitza maila bat da adineko pertsona eta gazten artean elkar aberazteko bizitza kalitatea hobetzen dugulako eta urritzen dugulako baita ere isolamendu soziala. Eta badaukagu Euskadi lagunkoia berria, beste programa labana egiten duena, lagunkoiak izan daitezen espazioak adineko pertsonentzat, komunitatearentzat, komunitatea delako funtsezkoa zertarako, sendotzeko ongizate politikak. Sortu beti komunitatea, nondik, oinarretik norekin, pertsonekin, norentzat, pertsonentzat, denek osatzen dutelako Euskal Herria. Belaunaldi arteko jarduera da, auzo lana, elkar lana, trabajo komunitario, 90 udalerri daude Euskadin momentu honetan, eta errealitate horietako astetatik entzungo duzue batzar honetan, zeren bizitza luzearen aurrean bi aukera daude, gauza berak egiten jarraitzea, edo politika publikoetan ikuspegia aldatzea, eta hau da, erabaki duguna Euskadin, erakunde guztion eskutik. Gaur, bizitza luzea hitz egiten den dugu lorpen sozial bezala, eta hori ospatu egin behar dugu, eta zaindu behar dugu. Eta zartzaroari buruzko politikek behartzen gaituzte pauso bat gehiago ematera. Ez bizitzari urteak gehitzea bakarrik, baizik urtei bizitza gehitzea. Proposatzen digute bizitza bat, non kalitatearekin bizitzea, parte hartzen jarraituz, erabakiak hartuz, eta noski ikarpenak eginaz. Politika hauen oinarrian ideia humano eta justu baten dago. Adineko pertsonak ez dira bakarrik zaintzen hartzaileak, baizik protagonista funtsezkoak gure komunitatean. Hau ADN-ean dago, gure auzo, herri eta hirietako ADN-ean txertatua dago. Bizitza osoa adineko pertsonak, memoria, esperientzia, baretasuna, ezagutza, eta baita ere etorkizuna eta berrikuntza dira. Bizitzako etapa bakoitzak, aukera berriak irekitzen dituelako, ireki behar dituelako. Adineko pertsonetaz hitz egitea, konpromesua, resilientziaz eta ongizatea eraikitzko gaitasuna dira. Aita Santua orain modan dago eta enziklika batean hitz egiten zuen Aiton Amonen eta adineko pertsonen paperaz eta euskortasunaz. Eta uste dut egiten dugu lan munduari erakusteko balioko digu. Zalantzari gabe asko daukagu kontatzeko, baina asko ikasteko ere, esan genuen atzo baita ere. Kongresu honetan, Euskadi osoko alkateak, zinegotziak, teknikariak, pertsona nagusiak, elkartetako ordezkariak egongo eta egongo zarete. Ziur nago, beste herrialde batzuetako esperientzia onak aztertuko ditugoela. Ziur nago, kongresu hau erudagarria izango dela guztientzako. Eskerrik asko eta ongi etorri Euskadira. Thank you for a lovely speech. And I actually understood most of it because I've learned Spanish in these months working with the wonderful Spanish colleagues. It's now my pleasure to give the floor to one of our Age Friendly ambassadors. Please come up, Mrs. Heidrun Molenkov, President of Age Platform Europe. The floor is yours. Well, good morning, everybody. Egunon guztioi, oso unkitua nago eta oretua ere bai zuekin guztiokin gaur hemen nagoelako. Enbaxadore bezala hitz egingo dizuet
hiri eta komunitate lagunkoiei buruzko batzar honetan hitz egiteko aukeragatik. Nik jau du urte asko daramatzat honetan parte hartzen soziologa bezala, oroar asko interesatzen zait aztertzea nola zahartu daitezken pertsonak ongi, eta baita ere interesatzen zait ze rol jokatzen duten horretan ingurumen baldintzek. Ingurumen fisiko eta geografikoaz ari naiz, ez da berdin, zona menditsu batean edo lautada batean bizitzea aldapak igo beharri izateak. Horrek asko eragin dezaken pertsonengan, medikura joaterakoan, dendetera joaterakoan. Eta gaur egun ingurune digitalak baita ere errol oso garrantzitsua jokatzen du adineko pertsonentzat. Komunikatu alizateko parte hartzeko bizitza komunitarioan. Beraz, nere lanean zentratzen naiz ingurune digital, geografiko, fisikoen elkar eraginean adineko pertsonei beraien autonomia gordetzen laguntzeko, beraien bizikalitatea gordetzen laguntzeko. Nere ibilbide profesionalean erretiro hartu nuenean, jarraitu egin dut lan horretan parte hartzen, hori lantzen, eta baita ere, plataforma bateko presidentea naiz, zeinetatik bultzatu nahi dugun bizitza independientea plataforma horretan, mundu osoan erakunde asko biltzen ditu denak lanean, adineko pertsonen bizikalitatea hobetzeko aleginean. Eta gure plataforma izan zen, hain zuzen lehenengoetakoa, dei egin zuena Europa lagunkoi baterako pertsona eta adin guztientzako. Eta hau, baita ere, aukera bat izan zen niretzat. Baita ere, aukera eduki nuen parte hartzeko lehenengo hiri eta komunitate lagunkoien lehen mundu batzarrean 2011an Dublinen egon nintzen, zuetakoren batzuk ere agian han egongo zinaten Dublinen, eta Irlandako ekitaldi hura ere bikaina izan zen, eta nik orduan sentitu nuen, Alemanian oso gutxi hitz egiten zen programa hain zoragarri horri buruz. Eta orduan, jarraipen bat egin nuen, mugimendu horren jarraipen bat, eta urteekin asko ikusi ondoren Dublinen hasitako programa, konturatu naiz, arrakasta izan duela batez ere, nortasun indartsu bat, pertsona bat, norbait bazegoenean mugimendua indarrez bultzatzeko gaizena, alegia gaizenean, interes berdinak zituzten pertsona biltzeko almena zuen jendea zegoen tokietan izan zuela arrakasta. Eta konpromesu hori, elkarra hartua, garrantzitsua izango da etorkizunean, baina baita ere garrantzitsua da estruktura egonkorrak finkatzea, indarrez jarraituko dutenak, zen hasierako energia bukatzen denean, eta ikusten dugunean arazoak sortzen hasten direla, adibidez, austeritatea, arazo ekonomikoak beraien lanpostuetatik jendeak atera behar duenean beste toki batzuetara joateko. Hor estruktura sendoak egonkorrak lagunduko du jasangarritasunari eusten. Orduan, zer esan nahi du niretzat komunitate lagunkoiak, hirikam lagunkoi batek? Zer esan nahi du horrek niretzat? Niretzat horrek esan nahi du adineko pertsona bezala, nire etxe bizitzatik irten naitekela, eta edozein tokitara joan naitekela, mugarik gabe, trabarik gabe, mundu lagunkoi batean. Egin
beharko nuke arazorik gabe, egin alko beharko nuke, eta niretzat baita ere, interesatzen zaidan edozein taldetan parte hartze esan nahiko nuke une oro seguru eta eroso sentitzea kalean, plaza publikoetan, baita ezagutzen ez ditudan pertsonak daudenean, niretzat pertsona raroak izan daitezkenean, eskuetan botila bat edo ondoan txakur bat edukita ere, seguru sentitu beharra daukat era horretako inguruetan. Eta hiri lagunkoien programak sortu dezake era horretako pertsonentzat. Egon daitezen era horretako tokiak, egon daitezen ekitaldiak, jende hori elkar dadin, elkarrekin hitz egiteko, elkarrengandik ikasteko aukera eduki dezaten. Denok ikas dezagun elkarrengandik eta elkarra hartuta lana egin dezagun komunitate hobeago bat sortzeko. Esperientzia horietan guztietan oinarrituta, zeintzuk dira nire gomendioak. Lehenik, bilatu behar dugu norbait, seguru dagoena, programa horren onurez eta sustatzeko prest dagoena. Eta gero pazientzia eduki. Prozesuak denbora behar du, behar dira pertsona egokiak momentu egokian, ez da amore eman behar. Sinesturik baldin bagaude, lanean jarraitu behar dugu. Eta hirugarrenik gogoratu behar dugu, hiri lagunkoi bat, ez dela zerbitzuak dauzkan hiri accesible bat. Zerbait gehiago esan nahi du, inguru erakargarria esan nahi du, lagunkoia, pertsona ongi etorria sentituko den tokia. Horrek errespetua, elkarren ganako apreziazioa eta parte hartzea esan nahi du. Parte hartzea, bildu alizateko ideia horretan, hiri bizigarri bat sortzeko belaunaldi guztientzat, kultura guztientzat, bertan bizi diren pertsona guztientzat. Eskerrik asko. Muchísimas gracias, Heidrun. Eskerrik asko, Heidrun. Eta bigarren enbaxadoreari pasatzen diot hitza Alessandre Kalatxi da. Hemen dauden pertsona askok ongi ezagutzen dute. Azken batean, 2005an bera izan baitzen, Rio de Janeirako geriatriako kongresuan berak sortu zuelako programa hau, eta batez ere asko lagundu zuen, hau izan zedin, lehenengo hiri lagunkoia Espainian, beraz, eskerrik asko, Alex, hemen egoteagatik, eta zurea da hitza. Eskerrik asko, Maite, egun on guztioi, oso denbora gutxi daukagu, 7 minututan egin den guztiaren berri emateko, baina gogoratuko dut non geunden 2005an, nik OMSen programaren, hiri lagunkoien OMSen programaren arduradun bezala, Espainian jarri genuen abian nazio batuen zahartzaroaren kongresua 2002an, nik OMSeko zuzendari bezala, nazio batuetako kide gara, banekien 2007an esango zela lehenengo aldiz historian, pertsona gehiago bizi zirela, hiri guneetan, herrietan baino gehiago bizi gara, gero eta pertsona gehiago bizi gara, hirietan zahartuko garenak. Orduan egin genuen nire distritoan
Kopakabanan egin genuen proiektu bat, ez da bakarrik hondartza emakuma politen, hondartzen tokia bakarrik, ez batez ere da, adineko pertsonen distrito bat da. Hego Ameriketako zahartzaro estatistikarik handienak dituena. Eta plan piloto bat egin genuen, eta aurkeztu genuen, gerontologiako nazioarteko batzarrean 2005an Rion egin zen. Eta han nazioarteko publiko zabal bat zegoen, eta batez ere pertsona bat zegoenan, gaur hemen dagoena baite ere, orduan Margaret Jules, Kanadarra, eta asko lagundu dit. Eta segituan egin genuen bilera bat 2006an Vancouverren, non sortu zen Vancouverreko protokoloa, gerontologo talde batenekin, baina baite hiri planeatzaile akademiko eta gizarte zibilaren partaidetzarekin. Eta handik abiatuta, metodologia bat edukita aldi berean, azterketa bat egin genuen 35 hiritan, era guztietako hiria, kontinente guztietakoak. Ez izan zitezen hiri lagunkoiagoak, baina bai OMS-ek edukitze egun batean zerrenda bat hiriena norbaitek izan da ere ingurune lagunkoiagoak garatu nahi zituen erako edukizita zen. 2006an Genevan aurkeztu genituen ondorioak eta 2007an ni OMS-etik irteteko zorianen nengoenean OMS-eren nazioarteko eguna hiri lagunkoientzat, orduan aldarrikatu genuen. 1750 hiri komunitate gara, baina hori da historia. Eta ni interesatuagoa nago ez datorrenarekin, ez iraganari begira. Gu ez gara bizi memorietatik, baizik bizio baten daukagu, zertaturik egonen nahi dugu, zer eginen dezakegun, zen eri pertsonak, adineko pertsonak, etorkizuneko pertsona adinekoak interesatzen zaizkit. Hemen belaunaldi arteko giroan gaude. Eta funtsezkoa da belaunaldi artekotasun hau adieraztea eremu politiko guztietan. Eta oso pozik utzi nituen, atzo alkatekin egin genuen bilerak, San Pauloko alkatea bertan zen, 12 milioi pertsona, 2 milioi pertsonatik gora dauzka adinekoak, eta hegoalde globaleko nukleo ekonomikorik importantenetako bat da. Eta kongresuaren urrengo ekitaldia 15.000 pertsonatik gora biltzen dituen Sao Pauloko toki ikoniko batean egingo da batzarra. Eta beharrezkoa da, zeren orain arte sare globalaren ezaugarria baita, edukitzea 100 hiri zoragarri, Kanada, Espainia, Frantzia, Inglaterra, Estatu Batuetakoak, baina behar duguna da, eta uste dut horretan ados gaudela, OMS-en ere, indar gehiago jarri behar dugu hegoalde globaleko hirietan, non oraindik beraien parte hartzea sarean txikia baita. Eta badaukagu azterketa bat oso ondo egina, San Pauloko alkateak atzo aurkeztu zigun. Diagnostiko sosea egin dute gertatzen denarena eta garrantzitsuena. Eta uste dut horrek guztiontzako mezu bezala balio duela. Ezin du gobernu batek programa bat egin gaur, zeren bestela alkate jauna zu bihar ordezkatua izango zara eta beste bat etorriko da. Eta ez dugu
zure konpromesu bera edukiko. Beraz, estatu politikak behar ditugu. Elkarte bat sartu, beste bat irten, beste bat sartu, eta proiektuak jarraitu dezan. Hiri askotan, azten dira proiektuak, baina gero erortzen dira. Horregatik da garrantzitsua, edukitzea marko legal bat, eduki dezagun jarraikortasuna, euskarritasuna, bihar, eta hemendik 5-10 urtera jarrai dezagun, atzo planteatzen genuenarekin, gaur planteatzen dugunarekin. Hori da, helarazi nahi nizuen mezua. Badago aurrekontu garrantzitsu bat, badago zahartzaroaren foro bat, Sao Paulon irailero 1000 pertsona biltzen dituena, San Paulo hiri lagunkoien sarera bildu da, eta uste dut badaukagula aukera, ez daukate zer iparraldeko herrialden kontra, baina mugimendu demokratikoak hegoaldeko hirietan eman behar da. Mende honetako pertsonen 80% hazkuntza adineko pertsonentzat hegoalde globalean emango da. Eta zuei, hiririk aberatzen hoi, bitarteko gehien dauzkazuen hirioi, eskatzen dizuet laguntza jarraipena eduki dezagun, denok harro egon gaitezen. Eskerrik asko. Eskerrik asko, ikusi dezakezuen bezala ja, etorkizunerako proposamen interesgarriak dauzkagu, eta etorkizunean gu ez gara egongo, baina noski gakoa da, merezi duenaren jarraikortasuna. Han beriti pasatzen diotitza, urrengo islari aurkeztu dezan. Ta atsegin handiz pasatzen diot orain hitza. Noruegiako osasun eta gizarte zerbitzuetako ministroari Usman Ahmadi. Eskerrik asko lagun maiteok ore bat da niretzat gaur hemen egotea. Lehenik nahi nuke hasi eskerrak emanez Espainiako gobernuari hemen biltu gaituelako, eskerrik asko enbaxadore guztiei, dudarik gabe Noruegia kongresu honen koanfitrioia da eta oso pozik nago horregatik. Gainera, hanberit daukagu hemen parte hartuz eta eskerrik asko han egiten duzun lan honegatik. Onartu behar dut, pertsonan gazte bezala, prestaketa hau, hiriak adineko pertsonekin lagunkoia izateko ez da nire zerrendan lehenengoetakoa izan. Nire aitak dementzia dauka azken 2 urtetan hasita eta gai honek garrantzia handi hartu zuen nire lehentasunen zerrendan. Beraz, interes pertsonala eta profesionala daukat gai hauetan guztietan. Sinisturik nago, ongizate sistema jarraikor bat lortzeko pertsona inklusiboak behar ditugu, adineko pertsona inklusiboak, eta hau behar bat da behar ditugu, eta gizarte lagunkoiak 2 helburu eduki behar ditu. Alde batetik adineko pertsona aktiboagoak, sistema sanitario sozialen kostua gutxitzeko eta dudarik gabe, baita ere gizarte guztien onurarako, baina baita ere garrantzitsua da lortzea bizi kalitate on bat pertsonena, familiena, pertsonen autonomia lortzea,
oso garrantzitsua da adineko pertsona gure komunitateko parte izan daitezen positiboa da guztiontzat. Hori da helburu sozietari hori eta ikuspegi preventibo bat ere badaukagu. Oslon aniztasuna gizartearen puntu indartsu bat da eta aniztasunak lan asko dakar berarekin. Anistasun kultural, ekonomiko, etnikoa konzentraturik dago munduko hirien parte batean eta aitortu behar dugu gizarteen desberdintasunak tratatu behar dituzte politikek. Aldaketa demografikoa gidatzen ari da Norvegiako gobernuaren politikak eta bi lerro dauzkagu. Alde batetik bermatzea ongizate sistema egoki bat, datozen belaunaldientzat, pertsona guztientzat, langile pertsonal aktiboaren 20%, baino gehiago sanitatean lan egiten du, osasunean lan egiten du, eta gehitu egin behar dugu oraindik kopuru hori etorkizuneko beharrei erantzuteko. Eta lehenengo lehentasuna da pentsioen gure erreforma. Horregatik oso harro gaude. Ez asko hitz egiten, baina orain baditugu mekanismo batzuk, malgutasuna, segurtasun finantzieroa, aldez aurretik jubilatzen diren pertsonentzat, baita ere pentsatu behar dugu zein den jubilazio adina. Badakigu pertsona aktiboek, adineko pertsona adinekoak, aktiboak, onura handia direla gizarterako. Bigarren lan lerroa da sistema finantziatua publikoki. Osasun sistema publiko finantziatu, behar adina finantziatu bat, erreforma egiazkoak behar ditugu zaintza estrategikoan oinarrituak, eta beste ikuspegi holistikoago bat pasatu behar dugu pertsonak alden denbora gehienean beraien etxetan gera daitezen. Hori da, osasun zerbitzu duinekoak emateko bidea berriki, sektore arteko ikuspegietan zentratu gara. Erreformaren liburu zuria, etxean seguru bizitzari buruzkoa oso interesgarria izan da eta guztionen aplikaziorako estruktura baten daukagu, sektore desberdinak implikatzen dituenak eta gobernu lokalak eta regionalak hartzen ditu bere baitan. Aitortu behar dut, erronka asko ere badauzkagula aurrean, 5,5 milioi pertsona gara Noruegian, eta 357 udalerri dauzkagu, eta hor gauzak aldatzen ari dira, eta horrek noski bizi zaintzen kalitatean eragina dauka. Eta pozik nago Noruegiarako badaukagulako adineko pertsonentzako gune lagunkoi bat. Eta hor sartzen dira aginte lokalak eta helburua da soluzio lagunkoiak lortzea, bilkura sozialetarako espazioak eta bar. Hori guztia oso garrantzitsua da, zergatik zaintzen zerbitzuak evoluzionatzen ari dira maila askotan, baina hau guztia sektore arteko zerbaiten da, zahartzaro politikak izango dira gure lehentasuna. Eta ikuspegia aldatu behar dugu adineko pertsonekiko. Ez ditugu zama bezala ikusi behar, baizik gizartearei onura dakarkion gizarte bezala ikusi behar dugu. Eta lortzen ari gara, baina baita ere modu osasungarrian bizi behar dugu. Eta teoriatik praktikara pasatu behar dugu, akordioak dauzkagu, bizitza zibileko elkartekin, esperientziak, iniziatibak garatzeko beti ere adineko pertsonen bizitza hobetzeko bidean. Eta honek guztiak lagunduko digu, aurre egiten, aurrean dauzkagun erronkei. Ez dugu ahaztu behar, etxe bizitza aipatzea berriki, iniziatiba batzuk jarri ditugu martxan, etxe bizitzari lotuak, eta hor maila lokala dago sartuta
etxe bizitza lagunkoiagoak engaratzeko. Orain badaukagu proiektu bat, abian jarriko dena denbora gutxi barru. Lagunok parte hartzeak funtzionatzen du. Zuek bezalako eragilek lagundu egiten dute aukera berriak, gaitasun berriak bilatzen eta garatzen adineko pertsonen bizitza hobetzeko. Horre funtzionatzen du. Eskerrak beraz mundu guztian egiten duzuen lanagatik. Eskerrik asko, zeren honek guztiek bultzatu egiten gaituelako politikoak eta praktikara proiektuak eramaten laguntzen digute. Denok nahi ditugu gizarte lagunkuiagoak. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Oso pozik nago ikustean nola egiten den lan Noruegian eta nola aurrera egiten den. Hemen energia asko dago. Eta orain aurkeztu behar dizuet natura ezagutzen dudan pertsonarik indartsuenetako bat. Tiago Erik Deza, Osasunaren Mundu Erakundekoa. Egunon. Uste dut energia asko daukagula bai, egunon. Lagun maiteok atsegin handia da, hemen egotea 13 urte eta gero. Orduan, bildu bai ginean, Quebecen, kongresu hau aukera bat da aitortzeko nola aurrera egin dugun zonalde, hiri haundi txiki, nekazal eremu, toki desberdinetan. Gizarte zibilaren oinarrizko mugimendu bezala lan egiten dugu, ze badakigu, elkar hartuta, erakusten ari garela, mundu guztiak daukala paper bat jokatzekoa, pertsona guztiak bizi, pertsona guztiak ongi sartu daitezken inguru guztietan. Kongreso balantzea bat egiteko da, aurrera begiratzeko, etorkizunari buruzko gogoeta egiteko. Eraldatzea elkarrekin, hau da egin nahi duguna, hau da batzar honen leloa. Bizi gara mundu batean non konfliktoak dauden nagusi eta Espainiak behin gehiagotan erakusten du elkartasuna, lankidetza eta bi elementuak daude gure mugimenduaren oinarrian. Lau administrazio elkartu dituzue, ez bat eta ez bi, lau. Eragile, laguntzaile asko elkartu dituzue eta denak hemen daude eta horiei esker da posible. Kongresua euskeraz ezin dut hitz egin, baina bai erderaz, bakarrik esateko nire lagunei inspirazio iturri bat zarela. Ez bakarrik kongresu honek erakusten duen elkartasunagatik, baizik baita ere eta batez ere zuen konpromesuagatik, lagunkoitasunarekin, edo maitek esaten duen bezala, amabilitatearekin hamarkadetan zehar. Eta horregatik, OMS-etik beti egongo gara esker onarekin zuekiko. Baita ere, nahi nieke eskertu OMS-eko nere lankiden guztiei, beraien lana. Usman ere, OMS-eko kide da, oren jakin dut, eskerrik asko zuen lan izugarriagatik gure sarea den alde egiteagatik mundu guztian. Eta azkenik, eskerrak hemen zaudeten pertsona guztioi. Ez dakit, hamarkadak daramatza zuen proiektu honetan edo bateratu elkartu berriak zareten. Eskerrik asko, zuek zarete mugitzen gaituen motorra, bultza egiten digun energia,
lortzeko mundu lagunkoiago bat guztiontzat. Zedrusek ez du etortzerik izan presentzialki gurekin, baina atsegin handiz bidali digu bideo bat agurtzeko orain ikusiko dugu eta nik hemen uzten dut. Eskerrik asko. Jaun, Andre, atseginak, alkateak, lagunak, ongi etorriak, hiri komunitate lagunkoiei buruzko nazioarteko kongresura. Biztanlegoaren zahartzaroa, gure garaietako aldaketarik handienetako bada. Jendeak denbora gehiago bizitzen da, munduko toki guztietan, baina bizitza luzea berez ez da nahikoa. Gaia da ea jarraikortasunarekin, osasunarekin, duintasunarekin eta propositoarekin bizi daitezkeen beraien etxeetan. Horregatik, hiri komunitate lagunkoiak adineko pertsonentzat oso garrantzitsuak dira orain. 20 urte argitaratu zuen Hansek lehenengo gida, hiri hobeagoak sartzeko bide hobeagoak izan daitezen nola lortu. Eta hau ja mugimendu global bat bilakatu da. Gaur Hansen sare, mundu sareak, ia 1800 hiri komunitate hartzen ditu 60 herrialdetakoak eta 370 milioi pertsonatik gorari laguntzen die. Baina mugimendu hau ez da bakarrik zenbaki kontua, bizitzen kontua da. Komunitateak dira non pertsona bakoitza ongi etorria den errespetatua eta kontuan hartua. Kale seguruak behar dira, garraio iriskorra, etxe bizitza egokituak, osasun zerbitzuak eta arreta gertukoa, eta tokiak non pertsonak bizi daitezken konektatuta sartzen diren neurrian. Kongresu honek etorkizunera begiratzen du eta tratatuko dituen gaiak izango dira konexio soziala, berdintasuna eta jasangarritasuna hirietan eta komunitate lagunkoiak adineko pertsonentzat. Komunitateetako liderretatik hasi eta herrialdeko zuzendarietaraino noski sortu ditugu pertsona guztientzat hiri lagunkoiak, komunitate lagunkoiak, belaunaldi guztiak kontuan hartuko dituztenak. Eskerrik asko. Bueno, en primer lugar... Lehenik eskerrik asko, bereziki, nazioarteko osasun erakundeari, Tiagori, eta gaur hemen dauden beste lagun guztiei Espainian konfiantza izateagatik. Ikusi daiteken bezala herrialde anitz honen aldeko apustu egiteagatik eta kasu honetan 30 pertsonako talde bat egon gara honen gainean gure lana egiteko kultura desberdintakoak 4 administrazio publiko nazioarteko erakunde bat, presidenta iparraldeko bat, hau beste kultura bat delako, eta pazientzia handia eduki du eta egokitu eginda hegoaldeko ereduetara. Eskerrik asko eta ekitaldia oizteko hitza pasatzen diot eskubide sozialen kontsumoaren eta 2030 agendaren ministroari Pablo Bastinduiri. Eskerrik asko Pablo Bustindui, eskerrik asko Pablo hemen egoteagatik. Zurea da hitza. Egunon, utzi da zuelenik eskerrak ematen astearekin, alkate eskerrik asko, hemen harrera egiten diguzulako, badakigulako, zer den era honetako ekitaldi bat antolatzea, 140 urte, Eibartik nire antzinako bat, etorri zen Eibarrera arte eta ofizioen eskola martxan jartzera, ezagutza, errefinamentua, interes orokorraren eta langileriaren zerbitzura jartzera.
agur bero bat baita ere. Sailburuari parte hartzeagatik ekitaldi honetan, diputatu nagusiari, erakundeetako ordezkari guztiei, gurekin dauden enbaxadorei, beste herrialde batzuetako enbaxadorei alegia, ONCE fundazioari, eta bereziki utzi dazue aitortza bat egitea Maite Santxori, denbora asko baitarama ekitaldi hau prestatzeko lanetan, talde osoarekin, insersoren talde osoarekin, eta da pertsona bat ezagutza, empatia, elkarrizketa gaitasuna, eta eskuzabaltasuna biltzen dituena, eta hori nazioarteko testu inguruan instituzionalean oso garrantzitsua da. Eta gogo eta labur bat egin nahi dut horrekin zerikusia duena. Ausarta izan daiteke garai hauetan elkartzea pentsatzeko ez bakarrik bizitza hobeagoetan, baizik defenditzea lagunkoitasunarekin. Eta bizi ditugun garai beltza hauetan indar politiko, ekonomiko eta abarrek itxura eduki zezakeen beste zerbaitetarantzen goatzela lehiakortasuna, egoismoa, indarkeria, basakeria. Lagunkoitasuna guztiz kontrakoa da. Lagunkoitasunak ez du besteak kontutan hartzen, ezin du kontrako bezala hartu. Ez da babestu edo bazkide bezala ere. Lagunkoitasunaren atzean ezin da ezer bueltan espero. Ez dago kontraprestazio ekonomikorik. Lagun bat, ez da ere penarekin edo arropuzkeriarekin begiratzen dugunen norbait. Kontutan eduki gabe, bere bizipenak, bere aukerak. Horregatik iruditzen zait, hitz hori, kontzeptu hori, hiri komunitate lagunkoien kontzeptua defenditzea, valentia eta asmo aitorpen bat da. Lagun bati entzun egiten diogu, bere nahiak, bere lentasunak kontutan hartzen diogu, eta noski lagundu egiten diogu, baina beti berdin bezala tratatuz. Eta hori da, hain zuzen, politika publikoen bide berri honek. Eta da gainditzea begirada asistentzialista hori, gure gizartearen ikuspegi edadista deitzen den hori, eta kontuan hartzea ze rol jokatu behar duten adineko pertsonek. Eta gure kultur pertzepzioak pasatzen dira instituzioetatik, instituzio horiek zein pertsonari zerbitu behar dien, horiei zuzendu behar dizkien lanak. Zaintzak jasotzen dituzten pertsonak eta zaintza horiek ematen dituzten pertsonak dena hartu behar da kontuan, eta horretarako bideak luze izan behar du, baina bidea argia da. Orain 2 urte, onartu genuen estrategia bat horretarako, zaintzen estrategia berri baterako, esan bezala, asmoa da iparraldea finkatzea, eta hain zuzen orain eztabaidatuko dituzue eredu horietarako eman behar diren pausoak, eta kongresuan aztertzen ari dira menpekotasunarerako legea. Dudarik gabe, gauza asko beharko dira, finantziazio hobea, lan baldintza hobeak, arauen aldaketa kulturala, guzti hori behar da, eta denboran zehar garatu behar da, baina zentzurretan ematen den pauso bakoitza beharrezkoa da, prestatzen dituelako hurrengoetarako baldintzak. Eta hemen ari gara datu demoskopikoek erakusten digute jendeari galdetzen zaionean nola nahi duen zahartu,
1080 baino gehiago esaten du, bere etxean sartu nahi duela, bere auzoan, bere herrian, bere hirian, ahalik eta bizi baldintzarik onenetan autonomia edukiaz. Esaten erraza da, baina eraldaketa oso sakon bat eskatzen du, ikusteko nola pentsatzen dugun, aizia, politika soziala, garraioa, politika sozialak, eta istera noa ja, bukatzera noa ja, gai hau bere egitekotik baino aratago doa, alegia, arrazoi guztiz demokratikoak daude horren azpian, nik uste dut, demokraziaren etorkizuna honetan jokatzen dela. Adineko pertsonak ez direlako arreta edo zaintza objektuak. Subjektu politikoak dira eta beraien parte hartzea bizi daitezken baldintza sozialen baitan dago. Bigarrenik sartzea, eta hau beti esaten du Maite Santxok, lorpen demokratiko baten da, lorpen handienetako baten da, horretan gauzatu da aurrerapen soziala. Demokraziaren eskutik, eta beraz demokraziak egokitzea baldintza demografiko, sozial, ekonomiko horietara bereientzat biziraupena da. Eta bestetik munduko gizarte guztietan daude aleginak belaunaldiak kontra jartzeko. Kontra jarri nahi diren bezala gizonak eta emakumeak, pertsona ustez jatorrizkoak eta etorkinak, pertsona zaurgarriak ez direnekin, eta horrela hori gainditzeak erakutsiko digu ea gai garen garapen, eraguzietako garapenak lortzeko. Azkenik, modu orokorragoan, demokrazia bat, ez da bakarrik sistema elektoral bat, ez da bakarrik erabakitzen zuzentzen dituen gobernuak eta abar. Demokraziak ahalmena eman behar du gehiengo sozial eta langileen baldintzak, bizi baldintzak etengabe hobetzeko. Eta horregatik gure sistema demokratikoen erronka da, gure bizitza soziala, autonomia ongizatera egokitzen joateko gai guztia izan behar du bizitzaren ziklo guztietan. Eta horretarako baldintza da, begirada aldatzea asistenzialismotik gertutasunera. Gestiotik pertsonen horiek hartzen dituzten pertsonen parte hartzea, hau lortzea gure hiriak, gure komunitateak, gure herrialdeak ongizate tokiak izateak guztiontzat, ziklo vital guztian zehar, hori da, eginkizunik handi nahikoena, erantzunik hobena eman diezaiok eguna, bizi garen garaiei. Bizi lan egin dezagun beraz, ireki dezagun bidea, kongresu emankorra eta esenplu emailea opa dizuet, eskerrik asko. Kafe on bat opa dizuegu, espero dut guztiontzat egotea, eskerrik asko.